Ostegunean, uztailak 25 Doneiakue bideko mugarrietan barnako bisita gidatu bat zein zuzeneko musika entzun eta ardoa dastatzeko saio bat biak doan izena aurretik eman behar da bada ere. San Ferminetan Iruñeko hoteletan ostatu hartu zuten personen 44ak jaietan 1.000 euro baino gehiago gastatzea aurre ikusten zuen. Turismo zerbitzutako enpresei jardueraren hazkundea hauteman dute 2019an eta inkesta jaso duten turisten 87%rentzat jaietan izan duten esperientzia oso ona edo ona izan da. Nafarroko artxiboak dokumentu bat utzi du Lisboako erakusketa baterako. Osasun Gaztea Salud Joven gaztaroan osasuna sustatzeko webgunea ongizate emozionala, drogak eta jokoa eta sexualitatea ardat. Irailaren 18an berrikusiko da Alsasuko gazteen auzia. Derbietan bisitarien sarrerako 25 euroan saltzea adostu dute Atletikek, Realak, Osasunak, Alabesek eta Ibarrek. Nafarroko emakumeen bizi itxaropena 87 urtera arte eta gizonena 81 urtera arte luzatu da. Hirugarren modelo bat ekoitziko dute Landabengo Volkswagenen. Guazen gaurko eguneko titular nagusiekin. Ostegunean uztailak 25 Doneiakue bideko mugarrietan barnako bisita gidatu bat zein zuzeneko musika entzun eta ardoa dastatzeko saio bat egongo da. Biak doan izena aurretik eman behar bada ere. Iruñeko udalak aurrera darama udarako jarduera proposamena. Aste honetan hiriko hainbat txoko ezagutzeko aukera ematen duten bisita gidatu ez gain, bertoko folklorera hurbiltzea proposatzen da. Zaldi zuriko karrika dantzaz, gaur asteartean eta ostegunean Doneiakue bidean eta Ultreia interpretazio zentroan barnako bisitaldi berezi batez, zein ardoa dastatu eta zuzeneko musika entzuteko saio batez atari zabalean. Jarduera guztiak debalde dira, bisita gidaturako zein dastaketarako aurretik erreserba egin behar bada ere. Gaur zaldi zuriaren txokoan udarako programatutako karrika dantzarekiko 3 hitzorduetako lehena izango da. Eskualdeko dantzekiko eta bertoko folklorearekiko hitzorduan 4 urrats taldeak hainbat dantza erakutsiko ditu. Gainera, topaketa jendeak parte hartzekoa da, animatzen direnek ere joko diren piezak dantza ditzaten. 7:30 hasiko da, karrika dantza 2 egun gehiagotan itzuliko da uztailaren 30ean eta abuztuaren 6an asteartean. Uztailaren 25an ospatzen den Santiagoaren egunaren kariaz, Iruñeko udalak hirian dagoen Doneiakue bideko tarte batean barnako bisita gidatua antolatu du. Bisita debalde da, 5:30 hasiko da eta 1:30 iraungo. Hori bai, izena aurretik eman behar da webikoitza pamplona.es/turismo webgunean, turismo bulegoan, 948 42 0700 telefonoan edo oficinaturismo@pamplona.es elbidean. Bisitarako topalekua Iruñeko katedraleko elizpea izango da. Bertatik izena eman dutenak Frantziako portalera joango dira, Doneiakue bidean hiriko gune historikorako sarbidea den gune horretara. Halaber, hauetan barna ibiliko dira, Carmen kalea, Jesus eta Mariaren aterpea, Udaletxe plaza, Doneiakue plaza, San Saturnino kalea eta kale nagusia. Ibilbidea Doneiakue bidearen interpretazio zentroan Ultreian amaituko da. Uztailaren 25erako ere Iruñeko udalak ardo dastaketa eta zuzeneko musika uztartzea proposatzen du. Musika jarduera Santa Ana plazan izango da 7:30 debalde, baina aurretik izena eman behar da webikoitza pamplona.es turismo webgunean. Alderdi askotan musika eta ardoa bat datoz, elkarren osagarri biek dute itxurazko xalotasuna. 7 musika, nota, mahats, luku bat eta zirrara sortzaile, pozgoresle edo min azpimarra bihurtzen dira. Gizarte gai harmonikoak dira eta osatuak, ahalsuak, altruistak. Gozatzen dituztenei sensazio mundu bat eskaintzen diete non aztertzeko
eta gozatzeko gelditzea merezi baitu. San Ferminetan, Iruñeko hoteletan ostatu hartu zuten pertsonen 154ak jaietan 1.000 euro baino gehiago gastatzea aurreikusten zuten. Turismo zerbitzuetako enpresek jardueraren hazkundea hauteman dute 2019an, eta inkesta jaso duten turisten 87%rentzat jaietan izan duten esperientzia oso ona edo ona izan da. Pasa berri diren San Fermin jaietan Iruñeko establezimentuetan ostatu hartu eta turismo eta merkataritza zuzendaritza nagusiak eginiko inkesta jaso duten personen 54%ak hirian eman beharreko egonaldian 1.000 euro baino gehiago gastatzea aurreikusten zuen. Kasuen 87%rentzat jaietako esperientzia oso ona edo ona izan da. Turismo zerbitzuetako enpresek lehenbiziko balantze oso positibo egin dute eta jarduerak gora egin du. Nafarroako artxiboak dokumentu bat utzi du Lisboako erakusketa baterako. Nafarroko artxiboak dokumentu bat utzi du Lisboako erakusketa baterako. Portugaleko nazio artxiboan ikus daiteke abuztuaren 31 bitartean Pao Carne e Agua Memorias de Lisboa Medieval erakusketaren baitan. Nafarroko errege artxibo nagusiko erdi aroaren ohiko bizimoduaren inguruko dokumentu bat ikus daiteke Portugaleko nazio artxiboan. Arkibo Nacional da Torre do Tombo delakoan abuztuaren 31 bitartean. Osasun gaztea, salud joven, gaztaroan osasuna sustatzeko webgunea jaio eginda. Ongizate emozionala, drogak eta jokoa, eta sexualitatea ardatz duena. Webgunea kultura, kirola eta gazteria departamentuaren eta osasun departamentuaren arteko ekintza bat da. Nafarroko Kirolaren eta Gazteriaren Institutuko zuzendari kudeatzailea Ruben Goñik, Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko zuzendari kudeatzailea Maria Jose Perezek eta osasuna politika guztietan, sustatzeko ataleko buru Margarita Etxaurik aurkeztu dute Osasun Gaztea Salud Joven webgunea. Osasunarekin lotutako hainbat alderdiri buruzko informazioa, baliabideak eta konsulta aukerak eskaintzen dituen gazteendako online esparrua. Gazteengan osasuna sustatzea da webgunearen helburua, beti ere kontuan harturik kolektibo honen aniztasuna, zaletasunei, ikasketei, lanei, aisialdiari zein sexualitateari dagokionez. Tresna honen bitartez partaidetza ahalbidetu eta sustatu nahi da gazteen artean. Gazte elkarten artean naiz kolektibo honekin lan egiten dutenen artean. Plataforma hobetzen eta eguneratzen lagun dezaketen iradokizunak bidalditzaten. Plataformarako sarbidea Nafarroko Kirolaren eta Gazteriaren Institutuaren webgunean kokatua dago. Osasun gaztea nafarroa.eus eta saludjovennavarra.es esteken bitartez eta gailu mugikorretarako egokituta dago. Online esparru honen edukiak 3 multzotan antolatu dira: ongizate, emozionala, drogak eta jokoa eta sexualitatea. Osasunari buruz eta garapen personala orokorrari buruz zein aipaturiko 3 ardaitzei buruz gogoeta egiteko informazioa eta baliabideak eskaintzen ditu. Multzo bakoitzean irudiak, esaldiak, bideoak, kantuak eta bar sartu dira. Erabiltzailei edukiak lotzeko hoiei buruzko ikuspegia zabaltzeko eta egoera edo portaera bakoitzari dagozkion faktorei buruzko gogo eta bultzatzeko aukera erraisteko xedez. Hartara, ongizate emozionalaren atalean osasun mentalaren garrantzi hartu da abiapuntutzat, beti ere kontuan hartuz, osasun mentalari eusteko nahita nahiezkoa dela nork bere baitan ongi sentitzea, emozioa beresi eta ulertzea, gertaeren irakurketa egoki egitea eta beste personekin eta ingurunerarekin modu positiboan konektatu eta harremanetan jardutea. 6 atal ditu: persona bezala eraikitzea, nor bere bizitzaren protagonista izatea, emozioen kudeaketa, erabakiak hartzea eta pensamentu sortzailea, eta harreman, konexio eta komunikazioaren bidez ikastea. Ikusentzunezko 17 fitxategi ditu. Drogak eta jokoa delako multzoak drogak ikateko bideo-joko eta apustoi buruz gogoeta egin eta mugak jartzea proposatzen du. Divertimentu osasungarria lortzeko, adikzioak saiesteko eta nahi gabeko kalteak eta ondorioak baztertzeko. Sexualitateari buruzko atalean besteak beste identitateak, sexualitateak, desioaren orientazioak, erotismoa, plazerra, intimitatea, ugalketa, prebentzio eta tratu ona aztertzen dira.
Aurkezpenean Ruben Goñik argi utzi du osasuna oinarrizko eskubidea dela pertsonen eta komunitateen bizitzarako eta halaxe jasota dagoela giza eskubideen aldarrikapenean. Webgunea 2017-2019ko bigarren gazteria planari atxikita garatu da, gazteak dimensio individual eta sozial guztietan modu integralean garatzen laguntzeko tresnak eskaintzea eta gogoeta egitera, nork bere buruarekin, gorputzarekin, emozioekin zein ingurunearekin konektatzera eta autonomia erabakiak modu personalean hartzea, espiritu kritikoa, sormena eta bar garatzera, gonbidatzea xede duen dinamikaren barnean. Irailaren 18an berrikusiko da Altsasuko gazteen auzia. Datorren irailaren 18an Espainiako epaitegi gorenak Altsasuko gazteen kontrako sententzia berrikusiko du. Epailek defentsak aurkeztutako 2 errekursoak izanen dituzte mahai gainean. Akusazioak ez du helegiterik eraman. 976 egun daramazate preso Adur, Oian eta Jokin Altsasuko gazteek. Ia 800 beteko dituzte gainerakoek Julenek, Aratzek, Jonanderrek eta Iñakik. Pasaden martxoaren 7an Auzitegi Nazionalak berretsi egin zuen Altsasuko gazteen kontra ezarritako zigorrak 13 urteko espetxeratzea Oian Arnantzentzat, 12 Jokin Unamuno eta Adur Ramirez de Aldarentzat, 9 urteko zigorra Jonanderkov, Julen Goikoetxea eta Araz Urrizolari, eta 2 urtekoa Ainara Urkijori. Defensek berehala aurkeztu zuten errekursoa epaitegi gorenean, gazteen askatasun eskatuz. Irailaren 18an ikertiko ditu errekursoak epaitegiak. Derbietan, bisitarien sarrerak 25 euroan saltzea adostu dute Atletikek, Realak, Osasunak, Alabesek eta Eibarrek. Athletic Club, Real Sociedad Osasuna, Deportivo Alavés eta Eibarko presidentek 5 kluben arteko norgehiagoketan bisitariek sarrera prezio bera izatea adostu dute. Kluben arteko giro ona bultzatu eta zalen desplazamentua erraisteko asmoz. Hala, 5 klubek elkarren aurka jokatuko dituzten neurketetan, kanpoko zaleko 25 euroan erosialko dituzte sarrerak. Salgai jarriko den sarrera kopurua futbol zelai bakoitzaren ezaugarrien eta lekuaren araberakoa izango da. Aitor Elizegi, Jokin Aperribai, Luis Abalza, Alfonso Fernández de Trokoniz eta Amaia Gorostizak hartu dute erabakia Anoetako futbol zelaian egin duten bileran eta etorkizunean jarraipena emateko konpromisoa erakutsi dute. Hitzarmenak asistentzia eta zalen arteko giro ona bermatzea du helburu. Sadarren jokatuko ditu lehenengo 4 derbiak Osasunak. Eibar izanen dute aurkari abuztuaren 24an, 5etan. Azaroaren 3an jokatuko dute hurrengo derbia. Alavés izanen dute aurkari. Hilabete berean baina 24an Atletik Zurigorrien kontra jokatuko dute partida. Abenduaren 22an berriz Realeko jokalariak izanen dira Sadarren. Otsailaren 16an Bilbora bidaiatuko dute gorritxoek Atletiken aurkako itzulia jokatzeko. Martxoaren 15an berriz Donostira joanen dira. Apirilaren 12an jokatuko dute Alavesen aurkako partida eta 26an Eibarren aurkakoa. Nafarroako emakumeen bizi itxaropena 87 urtera arte eta gizonena 81 urtera arte luzatu da. Nafarroko bizi itxaropena estatuko batez bestekoaren gainetik igo izana eta infartuei naiz iktusei loturiko hilkortasun goiztiarraren jaitsiera dira 2014-2020ko osasun planaren lehen erdialdean lorturiko helburuetako bi, epealdi hau aztertu duen txosten baten arabera. Txostenak osasun planaren implementazioaren lehendabiziko 3 urteen jarraipena ebaluaztu du, eta horren arabera aurreikusita zeuden 452 ekintzen 188 abiarazi dela egiaztatu du. Osasun sistema publikoko 500 gora profesionalen eta hainbat elkarteren partaidetzaz eratutako 50 lan talderen baino gehiagoren bitartez. Gainera, ebaluazioak jakinarazi duenez, Nafarroak gainerako autonomia erkidegoak gainditu ditu osasun planean bildutako adierazleen 171 baino gehiagotan. Aldi berean, azterlanak nabarmendu du Nafarroan neurtutako adierazleen 182an 2020rako aurreikusita zegoen helburua betetzeko zorian dagoela. Besteak beste, agirian azterturiko datuak argi utzi dute 2014-2016 bitartean Nafar emakumeen bizi itxaropena 87 urtera arte igo dela.
estatuan dagoen 86,2 urteko batez bestekoaren aldean. Gizonen kasuan, Nafarren bizikalitatea 81,3 urtekoa da batez beste eta 80,3 urtekoa estatuan. Bizi itxaropenarekin batera bizi osasungarriko urten kopuru ere luzatu da. 62,7 urte 2014an eta 64 urte 2016an. Estatuko batez bestekoa baino ia puntu bat handiagoa. Gainera 2016an bihotzeko loturiko hilkortasun tasa 11,75koa izan zen. 100.000 biztanleko, 2014koa baino baxuagoa, orduko tasa 13,7koa izan baitzen. Iktusak eragindako heriotzetan ere beheranzko joera egiaztatu da. 2016ko hilkortasun tasa 6,5koa izan baitzen, 100.000 biztanleko, eta 7,5koa 2014an. Hildo berean iktusaria txikitako gaixotasunak behera egin du Nafarroan. Hartara, 2012-2014 epealdian, lehendabiziko iktusen tasa 170koa izan zen 100.000 biztanleko, eta 159koa 2015-2016 epealdian. Sexuen araberako intzidentziari dagokionez, 2015-2016 epealdian 115 iktuz diagnostikatu ziren 100.000 emakumeko eta 188 iktuz 100.000 gizoneko. Infartuei dagokionez 2016an 109,6 bihotzeko gertatu ziren 100.000 biztanleko eta pazienten 70% birbaskulazioaren egin zieten kalteturiko arteriaren buxadura kentzeko, 2014an portzentaje hori 65koa izan zelarik. Bihotzeko infartuek gizonengan duen inzidentziak emakumeengan duena 3 izten du foru komunitatean. Bestalde igoera nabarmena antzeman da planaren hasieraz geroztik arreta goiztiarreko programan sartutako haur kopuruan. 2017an 605 kasu hartatu baitziren, 2014an hartaturiko 389 kasuen aldean. Berrikitan programa 0-3 urtetik 6 urtera zabaldu da. Halaber, bizimodua hobetzeko helburuari dagokionez sedentarismoaren murrizketa antzeman da eta 65 urte baino gehiago duten Nafarren 171,1 lehen mailako arretan ariketa fisikori buruzko gomendioa jaso dituela egiaztatu da. Helburu hori betetzeko kirolaren eta gazteriaren institutuarekin lankidetza nabarmendu behar da. Jarduera eta ariketa fisikoa sustatzeko 2017-2020ko planaren bitartez. Esparru honetan, txostenak kanpaina instituzionalen eragin positiboa azpimarratu du. Tabakismoa borrokatzeko kanpainarena kasu. Gainera, txostenak gogoratu du osasun zentroetako profesionalek 15 eta 74 urte bitarteko 90.641 personaren eta 75 urtetik gorako 25.543 adinekoaren bizimodori buruzko balorazioa landu dutela. 3. modelo bat ekoitziko dute Landabeneko Volkswagenen. Volkswagen konpainiak Landabenen duen fabrikak modelo 2 ekoizten ditu gaur egun eta 2 urte barru 3. bat ekoizten hasiko da. Wolfsburgoko zuzendaritzak iragarri zuenez, Alemaniako multinazionalaren beste 3 plantekin lehian ari zen Iruñekoa eta azkenean lortu du fabrikaren geroa hein handi batean bermatuko lukeen saria. Polo familiaren 3. modeloa. Horrekin epe luzerako lan karga eta enplegua bermatuta daudela dio Volkswagen Nafarroko presidentea Emilio Saenzek. 2021ko bigarren seilekotik aurrera hasiko dira Polo familiako 3. modeloa ekoizten Iruñan. Polo eta T-Cross modeloak egiten dituzte orain. Bi horien plataforma bera baliatuko du 3. modeloak, Cube bat. Andreas Tosman, Volkswageneko batzorde eragileko kideak eta produkzio eta logistika arduradunak eman zuen erabakiaren berri. Kostuak eraginkortasuna, sinergiak lehiakortasuna, Wolfsburgon kalkulagailuak atera dute modeloa zein fabrikan egingo zen erabaki aurretik. Ez alferrik Volkswageneko zuzendaritza nagusiak eskatutakoa bete dute Landabenen azken egunotan. Akordio bat egunero 30 auto gehiago ekoizteko. Lantaldearen aleginak ordea balio beharko luke Polo modeloaren gainbera konpentsatzean laguntzeko batetik eta autoen elektrifikazio prozesuan urras bat egiteko aukera izateko bestetik.
Hala, beste modelo bat ematearen truke produktibitatea handitzea hitzartu dute UGT Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek zuzendaritzarekin. 2 fasetan handituko dute ekoizpena, 5 auto txanda bakoitzean 3. modeloa ematen dietenean, eta beste 5 azaroaren 4. Horretarako lan itun berriak aipatzen zituen neurriak aplikatuko dira. Hala nola, larun batzutan langilek beren borondatez lan egitea, atseden egunak urte amaieran pilatzea, eta eguneko atsedenak malgutasunez ezartzea, ahalik eta ekoizpen handiena baimentzeko. Lehen Volkswagen Polo autoa 1984an atera zen landabenetik, eta gaur egun arte modeloa horretako 8 milioi ibilgailu ekoitzi dira Iruñako plantan. Goizean lanbroa nagusi, zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da arratsalde partean. Arratsalde gauean bero lainoa garatuko dira eta zaparrada txiki ertainak eta trumoitxoa bota ditzake. Hego-osagaiko haize ahula ibiliko da goizean bolada gogor batzukin ekialdean. Temperatura maximoak berdin jarraituko dute edo gutxi igoko dira. Azken goizean lanbroa nagusi, zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da ondoren. Arratsalde gauean bero lainoa garatuko dira, norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, hego-ekialdekoa nagusituz. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Temperatura maximoak berdin edo gutxi igoko dira. Ostegunean, uztailak 25 Donejakue bideko mugarrietan barnako bisita gidatu bat zein zuzeneko musika entzun eta ardoa dastatzeko saio bat biak doan, izena aurretik eman behar da bada ere. San Ferminetan Iruñeko hoteletan ostatu hartu zuten personen 44%ak jaietan 1.000 euro baino gehiago gastatzea aurre ikusten zuen. Turismo zerbitzutako enpresei jardueraren hazkundea hauteman dute 2019an eta inkesta jaso duten turisten 87%rentzat jaietan izan duten esperientzia oso ona edo ona izan da. Nafarroko artxiboak dokumentu bat utzi du Lisboako erakusketa baterako. Osasun Gaztea Salud Joven gaztaroan osasuna sustatzeko webgunea ongizate emozionala, drogak eta jokoa eta sexualitatea ardat. Irailaren 18an berrikusiko da Alsasuko gazteen auzia. Derbietan bisitarien sarrerako 25 euroan saltzea adostu dute Atletikek, Realak, Osasunak, Alabesek eta Ibarrek. Nafarroko emakumeen bizi itxaropena 87 urtera arte eta gizonena 81 urtera arte luzatu da. 3. modelo bat ekoitziko dute Landabengo Volkswagenen.